Bueno, egia esan, nahiko galdera borobila zurea, Ostia. A ber, nik uste dut, kantoietatik kutxunena edo izan zen lehenengoa, ez? Hau da, gu Lastana egin nahi genuen, Lastana kantua, pentsatzen genuen diska batean joan zitekeela, baina egin genuen abesti solte bat bezala, eta gero buratu zitzaigun agian borobildu genezakela diska berri ura hori beste bertsio batzuekin ere bai, eta gure beste kantu batzuekin, ez? Orduan, hasi ginen horrekin. Lehenengoa izan zen baimena eskatzea Latzen taldeari, ez? Orduan, onespena eman ziguten, esan ziguten baietz, zegoela arazorik, eta beraiek posik entzuko luketela kantua, ez? Hori lehenengo pausua izela. Bigarrena, kolaborazioarena izan zen, pues, Aiora zea maizeko abeslariari, pues, pasatzea kantua, berak eskatu zigun, entzun nahi dut kantua, eta gero esango izuet kolaboratuko dudan, ez? Orduan, pasatu nion maketa berari, eta esan zigun baietz gustokoa izan zuela, eta kolaborazioa egingo zuela. Orduan, bueno, gero ere pasatu genien Latzeneko taldekidei eta gustoko izan zuten kantua, ez noski, ez originala edo jatorrizkoa bezala, beraien kantua oso borobila eta izugarria da, baina, bueno, nahiko kantu duina egin genuela, ez?